oso zaila da multinazionalekin edo enpresa handiekin konpetitzea, eta horren beste denda baldin badaude, herritik kanpo edo herrian kanpo daudenak, baina ez oso hurbil, jendea joaten da horietara, eta herrian geratzen den banatzeko tostada txikiago geratzen da, ez? Orduan, ekonomia aldetik oso txarto, gainera hor sortzen diren lanpostuak baldintza txarrekoak dira, eta horrek ez dio onik egiten, ez herriko merkatariari, ez han lan egiten duen pertsonari, ez? Barakaldok 1.000 biztanle inguru ditu, eta badaude pila gauza ezin direnak hemen erosi, ez? Kirola arropa, gazte arropa edo gauza pila ezin dira herrian erosi. Orduan, zu joaten ez bazara zure herriko dendetara erostera, ez duzu herriko jendearekin hitz egiten. Berriz, beste tokietan, Euskal Herriko herri askotan, Barakaldo baino askoz txikiagoak direnak, igual, Oiartzun super txikia da. Eta badaude hainbat gauza, herrian eros ditzakezunak. Eta Barakaldon ez. Nola da hori? Ohitura aldatzen ari dira, asko erosten ari da internet bidez. Ni ez nago horren kontra, baina bai egingo nukela kritika bat, zeren jendeak asko erosten du interneten, baina gero etortzen dira komertziotara, azalpenen bila, produktua nolakoa den begiratzera, probatzera, kolorea ikustera, ukitzera, eta hori guztia jakinda, gero jotzen dute interneten erostera, ez? Orduan hori da kristorena. Eta beste gauza bat da, azken 3 urtetan edo 3 urtetatik ona, jende askok erosten du internet bidez, baina gero paketeak uzten dituzte herriko dendetan. Eta gu prest gaude, hurbiltasuna hori sustatzeko eta mantentzeko prest gaude paketeak jasotzen, ez? Baina mingarria da guretzat. Ikustea zelan zuk ordaindu duzu 200 euro interneten eta gero paketea uzten dizuten nire dendan, ez? Bale, eta nire denda izten badut. Instituzioak ibadara matzateia ez dakizen bat urte gauzak txarto egiten. Eta berdin jarraitzen duten bitartean, eta berdin jarraitzuko dute martza honetan, dena politika berdina izango da. Osea, politika horiek dira norbaiten poltsikoak betetzeko, baina ez dira politika onak. Claro, eske jarraitzen badute baimenak ematen zentro handiak zabaltzeko, herriak bide berdinetik jarraituko dute, osea, dendak galtzen. Eta niri kriston amorrua eta kriston pena ematen dit, ikusten dudalako herria triste. Osea, zenbait egunetan, igual ateratzen zarazteko egun batean goizean, eta gutxiago nabaritzen da, jendeak kalean dagoelako eta hori. Baina zenbait orduetan, eta zenbait hilabetetan, batez ere neguan eta holan, kaleak triste daude, ez dago mugimendurik, eta hori penagarria da. Ematen du gauza asko egiten direla, bonoak eta hori, baina gero danak akasarra, osea, ez du esertarako balio. Salmenta orokorra baino gehiago gurea da zerbitzuak, orduan ezin ditugu bono horiek erabili. Baina beste komertzianteen gandik entzun dudan kesa beti izan da berdina. Haiek egiten dutela salmenta, aurreratzen dute dirua, baina gero kudeatzea diru laguntza horiek kristorena irauten da, arazo pila dituzte, diru hori gero kobratzeko. Ez dut uste formula magikorik dagoenik, baina nik egingo nuke konparazioa pertsona batekin, ezta? Pertsona gaixo batekin. Pertsona bat gaixorik dagoenean, ja agian atzera ez da bueltatuko. Orduan, txarto baldin badago, baina zaindu, irauten duen denbora, ondo egon dadin. Honekin gauza berdina, komertzioa jota dago, gaitz handia dauka, gaitz larria, eta nahiko jota dago, orduan dagoena mantendu. Adibide bat,
Barakaldon oso ezaguna den denda bat, pasaren urtean, edo duela 2 urte. 50 urte bete zituena, eta ez du inolako aitortzarik eduki udalaren aldetik, eta baldin badago toki bat, bizitza osokoa jarraitzen duena 2. belaunaldiarekin hor jotake, behintzat kontutan hartu edo egin hori aitortza txiki bat.